argia jendeak gogoan izango ditugu esaterako hainbat urtez egin zuen sagardo posterra, edo egungo astekarian iritzi artikuluei ilustrazioz egiten dien ekarpena, edo landareak lantzen agendan baratzea marrazkitara nola eramaten duen. Joseba Larratxek 2015ean egin zuen lehen aldiz argia astekariko azala, eta geroztik ia argiaren ikono bihurtu diren azal arpidetza kanpaina eta larrunen azalak egiten ditu. Argiak 100 urteko ondarea biltzen du, eta ondare horren zati ederra dira ilustrazioak. Izaldi honen bidez, omen egin nahi genieke 100 urtean, zeruko argian eta argian beren irudiak argitaratu dituzten hainbeste ilustratzaileri. Askoz gehiago dira, baina batzuk aipatzearren besteak beste. Bixente Amestoi, Josemi Zumalabe, Ramon Agirre, Jon Zabaleta, Asisko Urmeneta, Marko Aspatx, Matxin, Ainara Azpiazu Aspi, Adur Larrea, Xabier Sagasta, txalo bat irudigile guztientzat. Eta eskerrik asko zuei, argia jendeari, zuen ekarpenari esker iritsi delako argia 100 urte betetzera. Eta noski lehen aldiz argia jendea izan nahi duenak, irteeran badu aukera, kanpoan jarri dugun maitxoan. Eta orain, eskerrik asko eta beraiekin artistekin uste zaituzte. Ongi etorri guztiak eta guztiok. Zeruko argiak 100 urte, 100 irudi. Hauxe zan Mantxeta, produktua berez maindire bat zan. Gaur egun jokoaren teoria terreno askotan aplikatzen da. Itxaropen matematikoa. Lana bidali eta nun azalduko eznekin. Kasu hontan hementxe. Txiki. Lehendabiziko hasiera izan zanua txistegintzan eta ilustraziogintzan, batez ere txistegintzan. Ni nahiko urruti nebilen. Sobre bat hartu, originala egin, korreo postaz ez elektronikoz baizik eta mando gainean, heltzezan Donostiaino, Kaputxinoen egoitza. Bialtzen zenitun, hainbeste txiste, etzenekin zenbat publikatuko ziene. Bueno, itxaropen matematikoa. Zenbat aukera dauden, eta geho emaitzak ikuste zenitun, batzuk txikin, beste batzuk haundin, azalduko ziala. Sekula santan, etzian danak azaltzen. Orduan zan, ez da niko jarriko nuke hartu harri bat eta txikitan bestela ez, aintzirara bota. Esperantzakin, barrua, txast, uretan eta uinak eta zabaltzen jongo zan edo, harren eragina. Baina etzenekin lehorrea eroriko zan, txorta nahi zen bigote baten gainea, turista baten gana. Orduan, distantzia horrek jartzen zuen, distantzia espazioan eta denboran ere, ze publikatua ikuste zenun handik aste batzuta. Txistegintza zan, bagai orokorrei buruz, urrutitik gutxi dastatu hemen bertako giroa. Bidali ditu nire lehendabiziko proposamenak, eta nire harridurarako, onartuak izan ziren. Nire euskera kaskarrian. Eta orduan, hasi zian lehendabiziko gauza publikatzen. Lehendabiziko arazoa. Gaur egun irakurrita, igual batzuk ez dakite EGB zer dan. Claro, ezin da ulertu, euskara goian bego, esaten du beko mutikoak. Orduan txezeon ikastolen hasiera.
Orduntxe zeon bronka guztia, urtero 2 urtez behin plan aldaketa hezkuntzan egitezalako. Ez dakit. Gai konkreto batek exigitzen du hiztegi txiki bat, hori ulertzeko bere garaian. Aldamenean dagoena, ulertzen da. Ez dakit. Ez dakit zeri aplikatuta zaion. Igual rollo ekonomikoa da. Igual irakurleen portzentaia da. Asuntua da, egurra eman behartzala. Eta manejatu. Eta behar danean ebaki. Nire harridurako hausiak aurkitu nun. Txiste bat, erdia katalanez, erdia euskeaz. Ezan koloretan, ez daka lasio horitik. Konplizidade kultural asko dago. Orduntxe ere katalanen presentzia, Nova Kansorekin eta gauza askorekin, rollo musikal aldetik ere, bazeon presentzia hori hemen. Ez doka Mairun eta beste gauzetan. Aldamenian dago txoria-txori esaten duen tipo bat. Claro, orduan estilo argazki robota zan bizarduna eta laukidun alkandora bat. Ni behin nola jantzita juniztala esaten zidaten, eres un leñador. Urruti, ez hemen. Baina, klaro, txoria-txori. Inor gutxi jakingo du, oidala egoak ebaki banizkio kantaren titulua. Eta, fijatu inbehartzea, Patrikan atzian tiragomaz badaka. Bertakoak ere alebiltzegea. Kopiatu egiten genitun eta orduan modan zeuden, fotonovelak. Eta gai osa proposazan, igual politikara. Realizazioa sistema aldetik oso kutrea da. Ze argazkia periodiko batetik hartzen zen itun, eta orduan moare efektoa egitezun, eta dana zerri egin da azaltzezan, eta zu bokailoa jartzen zen ion, eta baleko bezala pasatzezan, takitxo. Eta gero, konplizidadea bezala bazeon ere, presentzia erdal mundukoa, eta bere aldameneko TVE berdin O edo 0. Aukera ezala bakoitzak. TVO o TVE berdin 0 dan. Mutua edo erdi mutua. Gaur egungo ere, ez dakit nola esan, badaka atzo eta gaur. Gaur hori da 1970ko hamarkadakoa, baina 2019ko ere gaur hori ere bai. Tximista horrek jotzea jo erdi-erdi. Estilo aldaketa. Badago keinu bat, alde batian dagoen hortan, hilerriko estela bat emateu. Gaiatzan, 6. alearena. Zabalduko emain diria. Hauxe. Bertsolaritzai eskenia. Eta orduan, oso esku zabalak izan ziren zeruko argian. Horri alde erdila utzi zidaten vertikalian. Nahi dekena intzak. Eta aurriak gertutik eta enkargu zegina zeon. Alde berezia zan, dana bertsolaritzai eskenia. Eta momentu hortan, op art deitzezana, hola pixkat efekto optikoak eta bilatuz, iruditu zitzaidan, bertsolariraiden irudila, txapelakin, txapelketak zeudelako, ez folklorismongatik, eta marra hoiekin, itzalargi, sekuentzia bat bezala osateztula, bersoak egingo balitu bezala. Eta hoa zabalik. Eta aldamenian dagoena estela formako hori, ale berean, oso modu generosoan, haundi azaltzen da ere. Manuel Lekuo nahi buruz, elkarrizketa, berarekin.
nire izena ikustea Don Manuel leku honakin lotua, bertigo xama, bueno, ez dakiz, ez emateun. Konstante bat garai hartan, bertsolariak eskubilan ahoa zabalik daka. Beste marrazkian, azaltzea bi bertsolari, eta bilak ahoa zabalik dakate. Naiz hankabana hautsi, jaioko dira berriak, jartzen du, bertso famatua. Batzutan ere, gure marrazkian, ez du dekorazio bat, eta esatu da, aizue, eskela honen azpin, ze jarriko dugu, zuri ez dugu jarriko ba. Horre bazaka, bai, jarri jok, eta jartzezan. Izugarri guzti zein nahi, irudioi zuri beltzean, eskultorikoa dalako, eta nire ustez, keinu bat dala garai baktako eskulturari. Baina honek ere, ahoa zabalik. Eta, klaro, aldamenia langile bat jarriet. Eta hau ulertzen da, aresti ulertzen baldin bada, harri eta gerri jarri diot hemen. Hemen berriz ere ahoa zabalik horrazpin, bertsotan. Eta bestia, mando baten gainean domingo kampaina, bueno, kampainan gaude. Bueno, bale, balekua, vigente. Antxon, vigente esaten duzula, gero komentatuko dugu marrazki berriago batekin, baina aho zabalkarenak, bakizu ze vigentzia daukan mozalegearekin. Beraz, ez da bakarrekan kanpaina. Mozalek ahoak itxi eskik. Hain zuzen ere ireki nahi du. Bueno, txon, desapillo kasi ez, zerrenda bat. Bale. Berak esan dite. Lasai. Zerrenda inazio. Interbenitzeko. Ahoarena, ahoa zabalik. Ze nahi du? Karrasi? Garai hartan, garai oso nazi jazien da, orun karrasi asko, manifak zeuden, ez dakiz zer. Bakoitzak, inkluso umiek, karrasi dituzten ordun ere, ez gaur bakarrik. Bueno, en fin, destibelei gutxi jokin, bale. Ahoa zabalik zeatik, zerbait oiukatzeko konsigna bat, politikoa, kulturala. Ahoa zabalik, irensteko igual. Irensteko beste kulturak, kanpotik ez etorrena, hemen ere inbia jagoi, elikatzeko. Ahoa zabalik, oska egiteko. Bai, amorroa bat zeon. Eta aldameniko ere oska egitza joan. Bai, kosk. Ahoa zabalik desesperazioan arnasa hartzeko. Itxo horretik baino, ze ikustezan prensaren panorama, ikustezien hainbeste gauza triste, gerra ondoko ahoa zabaldu, arrai batek bezala, bueno, ez dakit, arraiek oxigenoa nola hartzeute. Abanikoakin? Bueno. Ahoa zabalik kantatzeko bertsolari. Eta nere susmoa hundiena. Ahoa zabalik, arrausi, asper, gaudelako. Seko aspertutak ginelako. Divertimentua behar genuen. Biziposa pixkat. Apa izak esate jo, larraitz esan alduk, klaro, larraitzen ze gertatu zen. Larraitz esan neska bat. Toki bada, txindokipean. Ez dakit. Elizabete Garmendia baiet esateu. Sinistuko jo. Orgia bat inomentzan. Kriston hotza ditezun. Ez dakit. Ez ditut eskimolak ikusi genben nik, baina ez dakit. Bueno, mito bat izan zen, baina kriston salsa armatuzuna. Pues bale. Horre ere elemento kultural bat. Ez doka mairuk antolatutako ez dakizar da dakizar. Ta aldamenean ikusten da, zue jarri izena edo etiketa aldameneko gizonoi butakan dagoen horri. Marrazkilaria ezi beste guzti jarri.
kantaria da, tralala, lala, tralara, lepotik hartuta segi aurrera. Keinu kulturala, tragikoa, benetako bertsioan, bertsio ekonomikoan ere, harri eta gerri. Eta sorpresa, hemeroteka jutezea, eta beira bi orrialde hauek argian. Aurraren sexo arazo bat, masturbatzea, eta enkargatu ziaten txiste bat. Eta zegin, eskuak inin behar nun, klaro. Eta eziketa ala eziketa jartzeu. Arridurarako da, kapitxunen eskuta egun da geho ere, sexologia zaidala, ez dala pekatua zai. Eta esatezu, ostras. Eta ia, impresionantena da aldameneko horrialdea. Titularrak. Emakumea, aldamenean mitoak apurtu egin behar, eta azpin gizonak ipurdia. Gaur egun impublikable izango litzake hau. Behintzat orrialde berian. Hemerotekak olako gauzak ematetu. Hau ikusi nunean, eskerrak eseritan nengoen. Baina impresionantia da. Eta gero bakoitzak bere jarduna daka. Ez Antxon, itxoin pixko bat. Nei bakarrekan iduditzen zait edo ezkerreko mutiko hori izan daiteke zakilixut aurra zela. Proto zakilixut. Eta gainera biztan da, arazoa larrituz joan zitzaiola. Adinean aurrea joan ala. Martxoa ezake? Bai, martxoa. Martxoa bere gainean. Azaroa. Ez zakit, galdetuko ziot. Ez dakit, sudurraren batikan edo... Ez, galdetuko ziot. Eta orduan, bueno, litekena. Bakarrik, sexuala, ka eta esekin orduan idazten zara. Sexuala, bai, asko ze, karga hondiagoa zakak. Eta aukera ere emeten ziaten keinu kultural horrek ere, beste ilustrazio mota bat ere egiteko eta da karikaturena. Ona eo txarra, bueno, beste egit. Baina beti toke ironiko bat, txalaparta baino entxufatua do. Kritika Xabier Leteri, disko berria teulako, zoragarria eta alda, baina orduan ilustratzailearen lana ere hemen da, ez bakarrik, klaro, a ber, ilustratzaileak ez du nahi eta ez testuak esate jona inbiar. Notatio bat bezala. Testua txarra baldin bada, orduan du forensea itegu. Osea, ez dakit. Hemen ez du aipatzen, baino, bi gauza daude. Hau oso ondo goatzen nik hau. Leteatean nahi nun, baino, garai hartane ateazun otsoak kanta. Otsoak, txano gorritxu eta tal, pan. Eta nik omenaldi bat egin nion, aldizkari izugarrizko edarra eta potentei, Hermano Lobori, eta horko ikurra zintzilik bustanetik helduta dakan hoi, da logotipoa aldizkari harrena. Baina miau esateu. Orduan, diak keinu batzuk referentzialak leterekiko, baina hemen azaltzeian, diskot, ez dakizetak, erreferenti gabe. Orduan, buskatzezu osagai, elemento osagai bat bezala, osagarri, komplementario bezala, ez zerbait ditea ilustrazioan. Karikatura egin lehike urte batena. Eta kolax hori hartu da 6 hilabetekoa. Eta beste orrialde batean beste 6 hilabetekoa. Albiste guztikin, baina modu kutrean. Orduan, kras, ez Photoshop, ez zer, eta peatu, imediokin peatu zen, pam, eta geho, fotolitoak egin dakitxo. Eta
da radiografia izango balitz bezala urte hortakoa. 1977koa. Eta horko protagonista batzuk azaltzeia eta bar. Eta parekatzeko aldamenean jarri dut, erretrato bat nire interpretazio batekin Mikel Atxaena. Urtetan, zuzendaile izan dakoa, eta, bueno, tokatu zitzaian, behakin harremanetan jartzea, eta, bueno. Bi modu ziro diferente, personaje urte bati karikaturak bidez ez hurbiltzekoa. Eta derrepentian formato aldatzen da. Txiki, hombre, ez main dire, baino, eta orduan eskaini zizkiaten horri aldek egitea. Eta esan nun, horri alde oso egiteko, igual personaje bat pentsatukot. Pelmada emateko astero. Eta lehendabizikoa, mozorrozko izan zen, prekonseilari maskaratua. Oendik autonomia eratu agabezean, ez dakizela bakizar. Eta orduan, superheroi galtzaile batek abarkak behar ditu. Sin lugar a dudas. Abarkak. Berez, ez da lile emango burua ez identifikatzeko, kapa bat, nahita ez, saltoak asko zeo beto emateia kapakein. Eta gio jarri nion guante beltzak eta galaxien arteko gerra hoi asmatu aurretik, honek zakan akulu laserra. Galaxietako gerra asmatu aurretik. Eta akulu laser horrekin, hemen problema bat zeon peliorrotaren basarriaken. Bi aukera zien. Edo suntzitu itxezitun gauzak akulu laser horrekin, hauts bihurtu, edo beste zerbait bihurtu, kasuntan txerri bat. Urrengo horri aldean ikusten da, nire ustez impactante izan tala hemen nuklear mugimendua eta guzti horrek eragina ez. Eta hartu nuen arpegiaren ordez, txilidaren lokotipoa, jarri nizkion begi bezala, eta alako kaskezurra azpin, simbolizatuz, eta hainbeste hitzeit ez duen irudiak mutu utzi nula beha, zer esan gabe. Galdera bat aurreko irudiarekin, Antxon. Hor, utzi duzun espazio txuri hori zer da? Utxune metafisiko ote izatiar bat edo utxune ekonomiko bat? Alegia lan gutxiago egiteko? Alperkeia. Alperkeia. Bai. Dudipe. Gio ematen diogu interpretazio filosofiko, ekonomiko, ez dakit, baina alperkeia da. Preskribatua dago. Ez aiz izetorreko argiakoak kontu esken. Hoi esatek utikan. Zein esate joan, utikan lan gehiagi egitea, ez dakit, gara hartan, egitezan lana. Gaur zailagoek. Konforme? Bai. Vale, bigarren personaje bat, Ormaiz Praiko. Geunden gaindosia izugarrizkoa zen. Hainbeste sigla, hainbeste pintada, eta guztiek zazkaten 3-4 kapa, txas, pintatuak. Eta orduan, pentsatu horren merezi du, kalian ikusita dagoa pixka paperea ematea, eta personaje bat, Ormaiz Praiko, bere izenak esatuen bezala, orduan atxe gutxitan jartezan, eta kristun eztabaidak izan zituen, baina oso politia irutizetan. Gaina, Orma, nola jela ere badan, ez dakit, ala esatezuten mitzat. Hau da azala, baina ez dago osorik kontra azalakin batea, hau da, benetan. Eta hau zan garaia. Klabe batzuk jakin behar dira, garaieke. Garaile eta logotipo bat azaltzen da. Centro Democrático y Social, o Unión de Centro Democrático, ez dakit zertzan.
Claro, geogai bihurtzen da, eta informazio ere behar da, amnistia simboloa txilidak indakoa. Pintada baten bidez. Edo bestian, azaltzen da, gora PNV eta oposizio hitza esate jo bestiak, eta orduan jartzen da, gora PNN. Claro, jakitia zertzian PNNak, zenbat urte pasazituzten burrukan, ez numerario zian profesoreak. Irakasteko eskubide irabazi nahian, huelgak eta mobidak eta izugarrizkoak izan zian. Eta hemen ere oposiziorik ez. Batian zan oposizio politikoa, eta hemen hauek ez dituztela oposizioak egin nahi, ze eskubidea zakatela eskolak emateko oposizioik gabe. Reivindikazio oso zabala izan zen. Baina klabe horiek ulertu behar dira, eta derrepentian esate, ja nazkatuta, urte batzu pasaia, eta izan ere, epigrafe horren azpin, derrepentian, ja komikian abiatu gehanez, honekin ja komikia, pusera bat, lotsagabea saltzen da. Ez dago personajerik, gai batzuk daude. Eta gustatu zait beti genero aldatzea. Batian ikusten da dana zuri beltzez. Igual ulertzeko zaila dana, baina gozamen grafiko bat dana niretzat egiten dunarentzat. Masa beltzekin. Eta gero gaina, ipurdia biztan, gehatzen da horrekin, impresio kalidade kaiskarra. Ze, beltza behar du izan. Eta hemen beltzetik daka, eguneko laro gehiagia, ditzen baldin ma. En fin, txipero pixkat falta. Beste aldian, ikusten da ere, komiki kontua, fenomeno soziologiko bat izan zen Yellow Submarine Beatlesena. Eta orduan John Lennon eta bere antiaju bidizko. Eta bere kanta famatua jartzen dut bukaeran, Let It Beatles. Inglesez, eta zatik ez. 10 minutu jartzeu, goien, ez da egiten. Eta orduan lineakin, leheno masa beltzakin egiten zena, divertitzeko bain lineakin egiten zu. Eta marra txikiz egiten duzu, eta da mobizen estilo, totala. Eta bestian dator, korrika, eta kolaboratzailea, argiaren kolaboratzailea bat, eta beti bezala behan du, korrika. Osea, ez da gino bezala. Hemen sartzen zarela komikiaren terrenoan ja, nahiko nuke esan ilusio egiten didala ikustea, nez eta belaunaldi ezberdinetakoak izan nola baditugune referentzia batzuk, berbera direnak. Moebius. Aurrekoak eman lezake Frank Millerren Sin-City, baina esango nuke berak baina lehenago marraztu zenuela. Beraz? Ez dakit, Inbiri garra matezia, Sin-Cityk, en fin. Hoixe. Bai. Nire ustez, esponjak mogukoa ginala gu, esan toki guztitatik eta frantzitik eta heltzazian komikiak eta hizkuntza horiena beratza izan da. Gaina, pobreen pelikulak dira, paper bat eta, gaur bertana, labetik atera berrikoak, Lana hau izan, original bat da hau. Paper kuxe pusketa bat, tintatxina, eta pelikula inado. Merkeena. Eta hau, uste dala, otsailaren 23koa ikusi nuen hemen. Bai. Zalditariaren 7garrena eta dan azaltzeia, dan tankeakin da. Baina realizazioa superkutrea da, ze tanke hau do, periodiko batetik hartua, revista batetik eta peatua. Eta pelikula kolaxe egitezian, txoixo bezala. Papera hartu, eta barruan betekila. Osea, esan nahi dut, suerte izan degula, hain pelikula merkeak, merkeak,
kalitatezkoak. Eiteko. Hemen era hoa zabaliek. Baina kasu honetan badu zentzua. Ze Euskal Prentsa errebintzekatzeko zen. Aitasuna eta Zeruko Argia. Beste hibridoak batzuk azaldu zian, nahi eta ezinean, edo komeni etzin, eta elebidunak izango zianak, euskerari emanez, baina euskera hutsean hauek zian. Eta orduan, gu gara Euskal Prentsa errebindikazioekin. Eta bestian, Zeruko Argiaren, nik asko matenun kartel bat. Berez, nik irakurketa a posteriori, klaro, nahi buru barruan buzeatzea oso zaila da. Berarentzat, kanpotik asko zerrexo, baina, Eta da, eskultura moduko homenajle bat, ez dakit, forma organikoz osatuko txori bat, bezala ikusten nik. Egan hasi nahian, baina odolakin. Eta hau, egurrea ematea, edo mendiburu baten estiloa kopiatuz, edo ez dakit, forma organiko horiek modu planoan erabiliz, hau sortu nuen, txoriaren metafora oso presentezio, hoxe zan, zait, hauxe. Atzeko partian, Koldo Izagirrek eurre eman zion honi. Honi buruz idatziz dugun, esan nahi dut. Data jartzen du, 1976ko abenduaren 5. Harria bigarrenak, mindegiak eta harria hirugarrenak ordezkatu gintuzten Australia, Amerikako Estatu Batuak eta Kanadaren aurka aizkoran. Eta alde handiz utzi genuen atzean anglofonoen triunbiratua. Estatu Batuarrek gainera, bertan bera utzi zuten lana, amaitu ezinek. Punto. Aldeko puntua. Euskaldun txapeldun, aizkoran ere, garaile izatea baitzen gure patua. Aurreko igandean jokatu zen aizkora txapelketa honetan, oinarrito bidezen, nire izena jartzeu, portada egiteko. Enborra aizkora, laster ospatzekoa zen Espainiako Erresumaren konstituzioari agurra, adios edo ezikusia egiteko erreferendumak jarritako puntua zen botokutxa. Horrela esan da errezat dirudi ideiatik iruditakoak. Enborraztutik dago, ordea, Luis Llaken Lestaka, baino zatia zirmoago. Eta haren gainean botokutxa. Aizkoradunak bestalde ez dirudi aizkolaria, izan liteke gau eskolako irakaslea, metalgintzako sindikalista edo aldian behingo kolaboratzailea Zeruko Argian. Euskaldun korriente kontziente bat. Osagarriak bere gizara antolatu ditu artistak, horrek ematen dio kategori, ikusiko dek nola laster eroriko dan. Antxon, galdera bat. Ze puntuteraino permititzen diozu zure buruari, marrazki bat egiten duzunean, irakurleaz parre egitea iskutuka, pixko bat. Ze azal horrek irakurketa asko ditu. Hor galdera bikoitza dekoi. Lehendabizi angustia existenzial batek sentitzen duana. Baote du irakurleik. Gu prentsa nahi gehanok mundu grafikoan oso pozik atxeudek irakurlea gure lana begibiztan 10 segundoz izate baldin bau. Hoi triunfo izugarrizkoaek. Eta bazeki jau, hobe badakik, ni baino hobeto gaztiago aiz eta,
Orrialde handi batian, irudi bat azaltzen baldin bada, begiak lehendabizi ara jute iala. Zenbat segundo ez dakit. Itza baldin badaude, gaur egun bi esaldi segidat, baina zei ez esaten. Haze lanak. Ez, baina esan nahi dut. Nik lana disfrutatzeko egit, albada. Eta bestela, jubilatu nikek. Erretik hartuko nikek inmediatamente. Ez baldin badet, 10 segundo horiek gutxienez divertitzen. Papera zurila ikuste tenean da, sortzen lan hoi, pixkat, oso estimulantea da. Eta askotan, asko kostatzek lehendabiziko marra itea. Eta, en fin, baina esan dagoei buruz, bestaldien dagoena, nola ez deten ikusten, eta oso feedback gutxi daukagun guk, bereien informazio zaigu heltzen. Orduan, isiltasunen aurrean, sentitzeana pake santua, segitzeko estimulua, ez ditek zaunka egin, orduan, txekain gaizki, eta ez diat aipatuko alde ekonomikoa. Aurrera isiltasuna dateketa. Kitxo? Bueno. Ilustrazioa. Hoi da azkenengo urteetan landu deten gauza gehiena. Ilustrazioa, ez dakit, honeko beto esango luke. Ilustrazioan figura fundamentala izan zen. Kant jauna. Zeatik, hil dago, baino bota zituen 3 galdera klabeak. Zer egin dezaket? Zer egin behar dut? Ze espero dut? Zuri heltzen zaizu folio bat, testu batekin. Ilustrazio egintzak, Mr. Kant. Beak bezala nere burua setxun. Honekin zein dezaket. Irakurri, pam. Geo, firma baizpa behiratu, zaber zainena dan. Zer egin behar dut, bigarren galdera? Bueno, bi aukera zazkau. Hain txarra dek. Ez nio bateadoz. Egingo detela forensearena. Gorpua despiezatu, esan nahi dut. Eta bueno. Edo notarioarena, ez du merezi esfuerzo txiki bat sortzailea egitea ere. Eta orduan, tautologo bihurtu. Biak A esateula, ik amarraztu. Eta ez da pentsatu ere B posibilitatean, C edo D oitan. Beste batzutan, hain estimulantea da, esatezura alfabeto osoa dakabat, honi erantzuteko. Eta orduan, kolabo, ratzaile, bihurtzen zea. Asmo txiki batekin, osatu nahian bere lana, edo beste alderre batetik. Leheno, jarri adibidea, leteren asuntoak egin, ez da? Ilustrazioa, ezego eta honen bat, hitzez testuan zetorrenakin. Baina zuk ematen diozu buelta pixka bat, eta osatu egiten duzu, konplize bihurtzen zea. Eta hori da konplizidadea, eta hori da disfrute gehien ematen duna. Testo ehar batek, eta leio batzuk ibirikita usten dituzu zuk ere hor konplize bihurtzeko. Eta ordun batzutan ez irakurrei, idazten du nahi agarra jotzeko ere. Bueno, modu fin batian, ez beti modu horrian, baizik eta errespetuz. Eta nire ustez, bigarren galdera hori, zer egin behar dut egokitu behartzeala, produktuei, nun azaltzen dan, zeinek idatzi duen, destinatario zein dan,
Eta askotan ere hemen azaltzen da oso gutxi hitzeten den kontzeptu bat. Eta da zentsura grafikoa. Ez dakit zeinek enkargatu eta ilustrazio bat artikulu hontako eta hau idatzi du. Eta kriston gogua denik zerbait abstraktoa pintatzeko. Baina, hau prentsan azaldu behar da, jendeak ulertuko aldu, mantxa horiek gora eta bera ez dakiz zer. Niretzat, eta orduan erakizezu, pues ez. Ez dut egin, oi. Gaia maitasuna da. Desanimatzen juten zea, eta azkenean egiten duzu arbola, bilotza eta fletxa bat. Eta esatezu, zuri emate izut aukera, zuk ze arbol klase nahi dezun jartzeko. Pagua, aritza, edo agina. Baina nik fletxa eta bilotza, osea, ez dakit nola esan. Eta orduan, olako gauza gertatzea askotan ere. Eta zentsura bildurra dugu, askotan destinatario segun eta zein dan, oso atrebitua izango dekau, oso abstraktua ilustrazio hau. Eta 10 behin esaten du, jo nahi txakurren salara, nahi detena ingoit. Eta orduan egiten da, gustoa gehatzeko, modu grafikoan edo pixkat ere, asmatzeko eta aurreatzeko, ez, asunto hortan. Teknika desberdinak erabiltzen ditugu. Klaro, formato berriak inen ordenagailua etorri da. Baina niri eskate zitzaizkidan ez zuri beltzean egiteko ilustrazioak. Eta dia teknikoa polivalente batzuk, edo pluriteknikoak, edo ez dakite mistoak deitzen dana bestela hor. Esposiziotan, teknika mista, osea, jartzen da. Vale. Arrata emia, osea, misto, osea, vale. Eta orduan egite dituzu, zure probat, batzuk linean, beste batzuk mantxakein, ordenagailuak asko, kriston tresna eharra da, buruz eta neurriz erabilizkeo. Mira, hortxe bizikletan Josera Garzia. Bueno, beria zen artikulu bat, esan, bueno, naiz eta sarretu azaldo berko aiz. Osea, eta kitxo, kapritxo bat izan zen. Eta ni ziklismo salia naiz, eta orduan aukera gutxi izatet bizikletak ateatzeko hor, eta bueno, hausia ateatzeko. Osea, bueno. Hau atrebentzia bat izan zen. Nahiko toka abstraktua, lehendabiziko ikuspegi holatata identifikatzen, klaro, ezke marraziak ere irakurritea. Toma, tatu enteratu gabe. Jakina. Claro. Batzuk konzeptua oso zaila dira. Aurduna tornilua dakala eta burua jabe inglesa, auskaloz esatezun artikuluak, baina ni oso guztua gehatu nintzen. Bai, eta orduan batzutan emate jozu komplemento ironiko bat, edo segun eta tonua asmatzea artikuluarena fundamentala da. Ezin dezu traizioek erin tonuari. Gaia serio izan lehike, baina tonua baldin bada harina, eta, bueno, konplize bihurtzezea. Eta kitxo. Gai batzuk ez, bueno, batzutan ere dramatiko edia, eta orduan pixkat ere zu dramatiko jartzezea. Keinoa egiten duzu serioagoa batzutan. Alde bateko hontan ere ikusten da, lehendabiziko mareantea dala, baina, bueno, hemen ere disfrutatzen zut esatezu, bueno, mantxakin ere jokatu lehike eta derrepentian etortzea, bai, Joserra Garziak, barkatu Joserra, baina derrepentian Bob Dylani buruz eta ze eskapatoria dezu hor. Ate bat pintatu eta zeruko atia dala eta zu kaix aitzea deika. Bob Dylanateakot. Eta ez dakizteatik kuadro horiek eta zerbait esango zuen. Eta oso guztua gehatu nintzen. Bildurra hundiz egin honen, nola atakatu Bob Dylan. Bueno, antzik etzakak gehiagi, bueno, izangoik. Vale. Eta bestian, hau behin nula guztua. Thatcher,
Thatcher, bere hile hoiekin da Medusa, zugeaz beteta hilia, gorgona hori, ze beiratu eta harri bihurtze zintun. Ostras, zeintzun beak ferrokarrilakin, mehatzariekin, Inglaterrako, klaro, laguntxoa Ronald Reagan antxe, putzuaren bestaldi antxe zakan, eta oze guztua, hoi bai laxoa jarri nion. Satisfazio txikik dira, mendeku tontuak. Baina, bueno, fikzioa, nik badaka fikzioterapeuta bat, eta asko laguntzeit. Karikatura batzutan egile egite jot, eta hor, Angel Erro, oian, etzan da, eklibriok egiten, ez dakit zer esango zuen eta ala pintatu non. Bestia ez dut esango zein dan, baina karikatura da. Personaje ezaguna da, bere garaian modan jarri zan, bere albistea, eta nola egin lehike karikatura bat, pues, bai, zensura salbat, makulua eta dana argito, osea, en fin, bueno. Errespetua zer dan, Lasarte bertsolariakin nintzen atrebitu. Eta Joyceken, bai. Bueno, Joyce Pelma, Ulises, zeinek irakurri du lau aldiz Ulises hemen. Baina, Lasartek, arpegi horrekin, ez dakit, argazki jatea behar diat. Errespetoz eta baita ere ezindalako, ez dakit nola esan. Eta ez dakit zeharra jo, ez zijuan bat bi hiru errepikatzen da hemen triangelu forma eman nion irukia, ez dakit zertzan gaia, baina oso guztua gehatu nizala bai. Eta Joycekin ere bai. Alako, ziro teknika diferentea erabiliz. Plumila fin batekin eginez, esku eskribuz, jositako alako keinu, eta begi batian berdin, bestian desberdin, bai, bueno, pues, vale. Eta hoia, beranduago, eskatu zaigu, egitea, ia koloretan eta beste formatu horizontalean. Ni oso eroso sentitzen izan formatu vertikalean, eta derrepentien diseinu aldate zaio, eta esate igute, ba ez, guain etzan da. Ui, ba egokitze prozesua izatea. Eta hortan nahi geha. Eskaini tarkiak, sahardotegiko kartelak, bere garaian, sasoia txotx garaia danian, eta orduntxe sahardotegik eta azaltzezian, eta eskaini ziaten egitea alako posterrantzeko bat. Nire joera izan da, umorea sartzea askotan, ze sahardo txotx giroan ere ustez badakala umore girotik. Bazakan berez berso kantutik, lagun artetik, ezagunekin ere, ondo pasatzen, ez ezagunekin ere bai, eta bertan lagunak egiten dituzu, bueno, lagunak, eta nola esan. Be kontura trago bat ateatze gainako, bueno, ez da. Eta, orduan, zinea ere joten nun, ironia horrekin. Eta txotxein ez Tarzan jarri nun. Hau, zati bada, berez posterrosua hoxe da. Oianaren erdin, jende kuadrilla juteala, deskubrimentu bat, eondalako oian erdin, barrika bat, txotxe iteko, eta gaina, liana batekin, hola inez, Tarzanek irikitzeuna. Ez da nola esango zune, eta irikitzeu. Marabila, osea, iruditzen zita, pasan, kriston lan hartu, baina, estilo popero aldaka, belar guztioi da, estilo submarino horilarena, hola pixka, eta beste aldien, alako monstruosidadea bihurtu zen momentu batien txoz kontua, esan honeak kinkon ekarri behar dit. Eta benetan da, bueno, pas kinkon. Tan neska, bai, dantzatzen. Bueno, bestian arraunian, baina, basuakin, arraunakin beharrean, hoi genial iruditzen, hartu, trago. Osea,
Aurrea juteko, eharki. Eta besti izan zen oso gustu hau nauena eta berso bat jarri nion, ze bakarrik utzi eta bersoi gabe, igual etzion mundun ulertuko zuenik. Eta nire ustez, claro, segun eta klientea nolakoa dan, umore gutxi. Eta askotan ere zailtasuna baditugu gure klientekin. Batez ere berura negozioa, bere oso serio hartzen dutenak, eta ondo serio hartzea, baino ez dakit baten bati iruditzea berai buruz parre zaigeala, eta geroa zaigea, eta personalizatzen ez gehala baina batek alusioi sentitzen baldin badu, edo personalizatu edo bere burua ikusten baldin badu, ondorioa da oso insegurua dela, baina bueno. Tente jarri danak mesedez. Zenbat txiste egin ditu zeruko argian, monstru honek. Monstru dizte jo Tolosarra delako. Ze, Kikamun Herrizek nire ustez kriston ekarpena egin du, esateko eran, elkarrizketan bidez, txisteak elkarrizketa dia. Eta askotan eman ditugu itzaldi pila bat, Asiskurmenetak, beak eta irurok, herri jun izan geha, ondo pasatzen itzaldiek ematen, zazpiak Batman kolektiboa egin genuen, eta orduan bere omenez, txistetako bat. Ez bultza. Tolosarra, nola ez ba, psikoloaren gana joan da zeharo astoratuta. Ara, gauero homez bera egiten dut, eguna joan eta egun etorri, burua amaikalekutan izan ohi dut, baina begiak istearekin batera, amets bakarra sortze zait. Eta zein da amets dontzu hori? Ni ate handi baten parean nago. Ez dakit zer dagoen beste aldean, baina sartu egin nahi dut. Orduan bultza kaste naiz, baina ezin. Bultza ezin du zabaldu. Atea bultza eta atea beti itxita, eta horrela izerdi patxetan esnatzen naizen arte. Eta ate horretan, ze jartze du. Txartel txiki bat, tira. Bigarren bat. Churchillen ateraldiak. Winston Churchill ez zegoen bat ere gustura armadako ofizial batzuen portaerarekin. Behin, afari batera gonbidatu zituen eta afaltzen ari zela, honako txiste hau kontatu omen zuen. Ura bai inozoa, ofizialua, pentsa zein inozoa zen, beste ofizialak ohartu ere etzila egin. Garaiko kronistek dioten ez handik aurrera, ez omen zen barre hotz handirik entzun afarian. Ez dakit oso zaila dan txistea. Baina gaur egun gertatzen da, militarraren mutikanpoan ere. Bueno, albokalteak. Batalla guztitan eoteia. Bueno, zalantzan naiz hau titulatzea albo mesedeak. Baina lotza gabe albokalteak, esatetxot. Izaki bat azaldu zen, Jakobianoa bea, bueno, Jakobita. Bueno, bi sekta daude hor burrokan eta behin artean da, bueno, vale, Jakob. Eta, derrepentian, eskaini zigun marrazkilarioi, bere konpainian, argiaren itzalpean lan egitea. Publikatzeko, gure lanak, gure ilustrazioak, eta orduan, pues, ni ondo moldatzen naiz, oso ondo moldatzen naiz berarekin. Eta ondo pasatzet, erroz disfrutatzet, eta derrepentian argazio egin ziduten,
bilera batian ginala bilok, eta tal da. Orduan, ni saiatzen naiz beti ere, be kontra jo izaten. Beak hau esateola, eta ni pizka kontra. Eta orduan bere debate famosua izan zen, komposta edo luarra esan behar zitzaion da, nik esan argi eta garbi, hortxeateako itezte kantari, albirtxinio bat, eta, doinua kantarena ezinbesteko eki baratza kontutan da, baratze bat daukazuretzate, holako kantarin. Eta, klaro, zer dian gauzak, Gallegoz lua ilargila da. Eta luarra bere distira. Eta desapillo botan nion. Eta zeatik dago Galizian Kompostela. Aldatu jok irilai, atrabitu bai. Aldatu jok izena, luarra. Esa jok, luarraren bidia itea giaztik. Usai harra emangok, bale. Bueno. Liburu zoragarri bat, parte hartu genuen, ez da gizema marrazkilarik, proiektu beak antolatuzun, argiaren behinkazioa egin, eta argiaren itzalpien, eta zan altzaporru. Orduan komaikilari desberdinak, eta, klaro, personaje bat landu nunik, eta orduan, Jakobaren etxai nagusinetako zain izan lehike horre, Satorra. Eta orduan gaina emakumea jarri nun, Satorne. Satorne, eta bere taldea intzun, investigatzeko, oso pozi bizizian lurrazpin, baina goien moida, undila zeon. Jakobian eraikina, zion gainean. Hor ere, altzaporrun bertan, beste gai batzuk eta esperimentatzeko ere erabili nituen. Nightclub bateko giroa antzeko kolorin kolore pila batekin, eta gio, klasiko bat, oesteko pelikuletakoa, indio batzuk, Jakobak esan dakoa iburuz izketan. Nire ibilbidea Antonena baina askoz laburragoa da, beraz, Anton nahi duzun guztia moztu nazazu, eta naiz eta lehendabiziko azala 2015an egin nuen, uste dut marrazki hau 2012 bukaerakoa dela, argiak ateratzen du urtero horrelako urtekari bat, eta lehendabiziko marrazkiak urtekari horrentzako eskatu zizkidaten. Kasu honetan, artikulu bat ilustratzeko zen, eta artikuluaren gaia zen Euskara interneten. Ze garrantzitsua zen Euskarak presentzia garrantzitsua bat eukitza interneten, inguruko hizkuntza handiagoen artean etzedin txikia geratu, etzedin zarkitua geratu, horregatikan metafora bisual horiek, ezta. Ni komiki gintzatik anator, nire marrazteko lehendabiziko saio guztiak komikiak egiten izan ziren, eta horregatikan, suposatzen dut horregatikan dela, batez ere nire lehenengo marrazki hauetan esango nuke asko somatzen dela marrazki usai, komiki usaia marrazkian. Hala ere, garbi neukan helburua argierako marrazkiak egiten hasi nintzenean, lortu nahi nuena marrazki bakoitzarekin zen argazki bidez egin ezintzen hori irudikatu, alegia nik egiten nuen marrazkia ezin argazki batean bihurtzea. Ez dakit noiztik, nik esan nuke azkenengo hamarkadan marrazketak izan du horrelako gorakada, ez dakit motel bat, baina konstante bat, disiplina bezala, popularidadean, eta hau nire teoria da, norbaitek kontrako uste balen badu, mesedez esan beza.
Nire ustez da digitalizazioak eraginda, teknologia digitalaren etorrerarekin, argazkilaritza zeratu egin demokratizatu egin zen. Beraz, tamalez, eta mentzaten argazkilarioengatik sentitzen dut, baina pixko bat argazkia medio bezala nik esango nuke importantzia galdu zuela edo ohikoa bihurtu zen. Ez da, orduan, era berean nik esango nuke medioek bilatu zutela marrazkian irudiaren berezitasuna edo irudiari garrantzia emateko modu bat marrazkian topatu zutela. Baliteke gauza guztiak bezala bolada hau Euskal Herrira beranduago iristea, baina nik esango nuke ni bolada horretan sartu nintzela argiara, eta ez dut uste kasualitatea denikan, ez dakit niretzako sortu, baina kasualitatez larrun argi aldizkariak ateratzen duen hilabetekariaren azala erabaki zuten marrazki batekin ilustratzea beti, eta hor sartu ninduten ni, beraz, txoko bat egin zidaten, ez dakit espreskineri, baina bai marrazkiari beste txoko bat asmatu zioten, ezta? Digitalizazioaren kontu guzti honekin, egia da baita ere marrazkiak hartu dituela horlako tik batzuk, orain sarri marrazkiak ordenagailuz bukatzen ditugu. Hauntaz ere hitz egiten egon ginen Antxon eta biok, batzutan hainbeste pantailan artean egon ondoren nahiko gozagarria dela berriro bueltatzea paperera eta arkatzera eta gauza guzti hauetara. Ikeiteko? Nahiko nukena baina gutxiago. Eta askotan nire buruaren kontra. Zuzenian haitzeiz ordenagailuan? Hortxe. Zuzenian hartzeiz asteiz ordenagailun? Zerotik? Azken boladan, gero eta gehiago, denbora aurreztearen aitzakian. Baina adibidez, hau erdia arkatza da eta beste erdia eskuz egindako marrak dira, baina kolorea ordenagailuz emanda dago. Honek sortzen ditu, disiplina berri guztietan bezala, marrazketa digitalean ere sortu dira, egiteko modu batzuk agian pixka bat klitxe bihurtu direnak, ezta? Marrazketa digitalean denok jotzen dugu badibidez kolore mota batera, pantailan oso polita gelditzen diren koloreak, baina gero agian paperan jartzerakoan itzaldu egiten direnak eta ez daukatenak indarbera. Zuri horrekin zerbait gertatzen zaizu, ezta? Kolorearen atrebimentuarekin, Antxon. Ez zailaztu galdetu gauzailun guztien arrazoi gordea. Asuntua da, oso simplea. Hiri ere gertatu dut zait. Egiten dek soportea papera danean. Publikatzen dek imprentan bidez. Gio derrepentien sarien jartzitek. Batek esatetziaken. Ze atrebitua zean zure kolorekin. Non ikusi epa. Internet ez. Claro. Hau fosforitoak azaltzea. Zeatik, diseinu egin adolako paperen gainean egiteko. Eta, sistema batetik bestea aldatzean nien, itxura aldaketa totala gertatzen da, eta berde hori, berde fosforitoa, ezin dezu negoziatera. Hiri gertatzen zaik hori? Bai. Zuzenean, zarean jartzek. Ez hor, koloreak erabat nastu egiten dira, eta ez da hain atrebitua garela, askotan da akatsua dela besteik gabe. Ez egit, nik ja interneta ez da azaldure. Bestela nik eloikengo. Bueno, hemen jarri dizuet, pixka bat lagin bat, hauek ez dira nire marrazkiak, hauek dira, denbora pasarikan politena da, interneten sartu eta beste marrazkilarien lanetatikan saltoka joan, eta horrelako biltze lan bat egin, nik badukat ordenagailuan karpetatxo bat, inspirazio izena duena, eta hor dauzkat gigak eta gigak besteen marrazkiz beteta, hain erreza da besteen marrazkiak lapurtzea interneten, ze ez dakit marrazki bakoitza ze egilerena den. Baina ikusi ditzazkezute denetan kolore turkesa oso biziak eta kolore arroxa horiek nire marrazkietan ere segurazki sarri ikusiko dituzutenak biztan da ez ditu dela nik asmatu edo nik aurkitu kolore horiek. Ikusten? Hor turkesa eta hor arroxa.
aurreko marrazketatik zuzenean hartuta. Hasieran esan dizuet, ni komiki gintzatik anator eta lehendabiziko kolpean ateratzen zitzaizkidan argiarentzako marrazkiak oso komiki itxurakoak ziren. Orduan horreri kontra egiten saiatu nintzen, eta hasi nintzen marrazkiak errealistagoak egiten, kolorea emateko ere horrelako komplikazio handiagoetan sartzen eta horrela. Bueno, baita ere gertatzen da gauza bat, argiarentzako marrazten hasi nintzenean entusiasmo handiarekin hartzen dituen lanak. Proposatzen zizkidaten gaiak oso garrantzitsuak ziren. Normalean nik beste publikazio batzutan ibilita nahiko gai xaloak izaten ziren, baina argiak beti lantzen ditu, adibidez, marrazki hau izan zen larrun batentzako azala, eta titulua zen Euskalgintza zahar berritu ala hil, ezta? Eta orduan, niri atea zitzaizkidan Euskalgintzaren inspirazio guztiak, eta zahar berritzearen hori horrelako azal aldaketa batekin irudikatu nahi izan nuen, eta alde batetik jarri nituen Txillardegi eta bestetik Lore Agirre, bi generazioen ezaki zer. Gero baita ere sartzen da beti argiatik asko insistitzen didate gai askok transmititu behar dutela kolektibotasuna. Jende askoren lana izan dela euskalgintza. Eta orduan, hasieran, zirriborroak egiten, ikusten duzue, lehendabiziko ideia zen azal berritzearen hori, ezta? Gero erabaki nuen pertsonaia ezagun bat sartzea, eta hor sartu nuen Txillardegi. Eta kolektibotasuna aipatzen zidaten ez, ikusten duzute kolektibotasun hori adierazteko saiakera ezberdinak egin nituela. Atzean jende pila bat, gero baita ere probatu nuen azalaren aldatze hori esku askoren artean egin den lan bat zela. Azkenean, emaitza honetara iritsi ginen diot, ze kazetariarekin berarekin elkarlan konstante batean egindako zirriborro bada, horrelako pilota partidua duela, zu neri nik zuri. Eta aprobetxatu nuen aukera, kolektibotasun hori jende asko sartzea marrazkian, baina era berean, eta zuk diozun formato horizontala nire alde erabiliz, nahi izan nuen sartu komiki gintzatik datorren gauza bat, dela sekuentzia, ezta? Marrazki hau irakurri daiteke ezkerretik eskuinera, liburu bat balitz bezala, eta ikusten da pixko bat, nola azala kentzearen edo maskara kentzearen gestoa hiru partetan, ezta? Bai. Kontu bat. Etortzen zaikenean jendia gai bat proposatzea. Berarekin, noaino, stop, noiz esatek. Nahikoa dugu. Entregatzeko egun bakarra falta denean. Kao, nahi etorritzen baino gehiago, liburuen azala nahi eta intzazu hau. Eskema bat eta marrazkia egin. Bale, enterradore eskatu egiteko, beste lanek ez du. Baina, ire kasuan, esan dek oso positiboa da niretzat elkarrizketa bat idazlea eta ilustrazioaren aldean, ez? Batez ere, ni behintzat oso politia iruditzeak beha ulertzeko ere bere mundua pixkatez. Baina, zenbat basordi hartu behar ditugu. Pare bat. Pake santua. Eta beha ere kontuatu da hilai pakian utzi behaguela. Eta geho, diskutituko nik ekasko, multzo horien asuntoaz, ze beti personak ditu multzoa, eta sekula santan ez tentazio izan, baso bat egin goit. Pila zeude, nio arbolak. Hor dago trikimailua, baita ere da, taldea nola irudikatu jende pila bat marraztu gabe. Ez, orain txikusiko ditugu adibide gehiago, baina esaten duzuna elkarlana, nik larrunen azala egiten dut hilabetero, eta hilabetero tratatu behar izaten dut kazetari ezberdin batekin.
gazetari bakoitza pertsona bada eta mundu bada, eta orduan batzuk esaten didate nahi duzuna. Beste batzuk etortzen zaizkit ja ideia batekin, eta orduan izaten da ideia horri zuku ateratzea. Baina gauza guztietan bezala lanerako partenaire egoki jarrapatzea izaten da, ez da gauza erraxena izaten, eta batzutan hobeto ateratzen da eta bestetan okerrago, baina pixka bat norbere buruarekin izan behar da indulgentea, eta esan, hilabetero egiten duan marrazki bada, ezin da hilabetero izan obra maestra bat, batzutan ateako da bihotza zeaekin, gezilakin. Bai, eske nahi gai abstraktuak izugarriz, asko sufritzen. Orduan aukeratu behar ditu katalogoan, en fin. Gai abstraktua, hau beste marrazki bat, gaia zen mainstream musika, alegia musika orokorrena edo gehien entzuten dena, nola jaten duen lekuko musika, musika lokala esan dezagun, ostras. Pixka bat nik astraditu nuen eta jarri nuen alde batetikan Miley Cyrus, marrazkia egin nuenean topean zebilen kantari famatuena, baina txistu batekin dela gure lokala. Orduan, nahiko marrazkia astratua da, baina hor dago gaia. Oseak ez zen publikazio porno bat? Ez, publikazioa zen, musika publikazioa zen. Rolling Stoneen portada. A ber, nola datu diren garaiak. Pixka bat, komiki estilo horretatik aldendu nahian egin dituen esperimentuak argazkin gainan marrazkiak eginez, ezta? Hemen ikusten duzute argazki bat hartu nuela, eta horretan oinarrituta marrak egin dituen aldaketatxo batzukin eta gero egia da, koloreak buru haustea handiak eman izan dizkit, eta saiakera desente egin izan ditu dela. Hemen ikusten dituzuten kolore horiek dira, seguruenik pantailan oso polita alditzen direnak, baina gero imprimituta desente galtzen dutenak. Argazkiekin jolasten kolaxak ere egin izan ditut, hemen ikusten duzute gorpu alde batetikan eta gorputza barkatu alde batetikan eta burua bestetikan. Teknika hauen sekretuan ere ustez da gero eskuak dena unifikatzen duela. Eskuak trazo batekin elkartzen dizu gorputza eta burua lepo alde horretan hain garbi ikusten da bi argazki ezberdin direla, gero dena marrazki berean elkartuta eta koloreekin eta gauza interesgarria lortu daitezke. Azken boladan marrazki berriagoa da, argiak egin zuen kanpaina baterako izena zuen Gure Republikaren alde, Kataluniako afera puri-purian zegonean atera zuen kanpaina bat zen. Hemen alde batetik hemen lehenago esan dugun kolektibotasun hori irudikatzeko beste modu bat saiatu nintzen bilatzen, jende pila bat marraztu ordez, jende oso ezberdina marraztu. Eta orduan horrek biltzen ditu, horrekin pixat adierazten duzu jende askoren lan badela, ezta? Gero baitere, somatuko duzute marrazteko modua soilagoa dela, kolore gutxiago daude, dena bai marra eta bai kolore abstrakziora jotzen dute. Hori da pixka bat nik esan nuke azken boladan ari naizela rekonziliatzen nire komikilari izaerarekin. Eta hainbeste bide batzuk bilatu beharrean artikulak ilustratzeko, komiki izaera hortatik ere iruditzen zait egin daitezkela gauza interesgarriak. Komikiaren hortatik joaten eta lehenago aipatu izadan sekuentzia horrekin, hau bi marrazki hauek asko gustatzen zaizkit, gaia oso garrantzitsua zelako alde batetik, hau izan zen Argiako kazetaria Asier Lopezi Mozal legearekin jarri ziotenean puro bat, eta hori lehenengo marrazkiak hori salatzen zuen, eta bigarren marrazkia zen hortikan urtebetera Argiak irabazi zuenean juizioa, ezta? Eta orduan, sekuentzia bada, bi marrazitako sekuentzia bat, bi azal dira, Argiaren bi azal, eta urtebeteko artea dago bien artean. Eta niretzako oso aukera polita izan zen, horlako narrazio bat egiteko urtebeteko tartean bi azalekin, ezta? Honek trampa handia dauka, ze horra diez, esku horiek nereak dira, nire buruari argazkiak ateatzen ibiltzen naiz.
Hor, bigarren marrazkian, bai irekita dauden eskuak eta bai neskarenak biak nere eskuak dira, badaude trikimailu desente horratzean. Onartzen dut, artikuluak ilustratzerakoan ariketa divertigarrienetariko izaten dela gaizto jartzen naizenean. Alegia, irakurlea inkomodo jartzeko irakurleari erreakzio bortitzak sortzeko intentzioa daukadanean orduan pasatzen dudala ondo. Baina batzutan iristen zaizkidan gaiak dira benetan inkomodoak edo ezin duzunak inkomodidade hori saiestu, ezta? Marrazki hau izan zen etaren amaiera luze horri buruzko artikulu bat ilustratzeko azaleko marrazki izan zen, eta uste dut nahiko oihartzuna izan zuela azalak. Metafora garbia, niretzako metafora garbia zen, nola esaten da, gudu aizkora lurperatu, enterra relatxa de guerra. Lurpean marraztu, ezta? Gero, segun nor behiratzen du marrazkia dituko zaio apologia dela, edo segun nor behiratzen du esaten du zurdura eta erdoila eta odola eta nola pasa zaren. Ezin da inoiz egin denen gustorako. Hemen ariketa txiki bat egin dut, hau da, aurreko azal hori marrazteko bildu nuen irudi dokumentazio guztia. Ez nuen inoiz lehenago egin, baina marrazki bat egin baina lehenago, gaur egungo Google marabilloso eta deabruzko horrekin egiten duzu sartu horbela, edo xixarea, edo aizkora, eta hauek dira ateatzen zaizkizun irudiak, eta joaten zara olako marrazki bakoitzarekin katalogo txiki bat egiten, irabiltzen duzuna erreferentzia bezala, bai koloreak, bai formak eta erreferentzia bezala, ezta? Ez dakit Antxon zuk horrelako hori egiten duzun? Asko bilatzen duzun, zure marrazkientzako? Bueno, ez dakit, aste honetan kuku bat behar nun, jo nintzen gulea, eta kuku, pam, etorrez zitzaidan. Eta erabaki nun marraztea, kopiatzea Googleetik, alegia pixka divertitzea. Denboa banakan, orduan erabilera informatibo ego ez dakite fase hortan, nire ustez bai badala. Nik gehiago sinisteet, barruan irensten ditugun artxibo hortan, ez ordenagailuan gordatzen ditugun irudikin, baizik eta zuk letu eta ikusi eta ikasi egiten dezunean, nik subinkonscientea deitzen diot horri. Gio ateatze zaizu berrik izango balira bezala, egiteakoan. Ze deskubrimiento indeten, tontua ezi. Oain dela 2 urte ikusitako argazki bat egin zeok ez hori sortua. Datu basea, gugan eamatea, pixkat elikatzea hori oso importante iruditzeidak. Eta alde batea uzten dit, karpeta betetzea, ez olako gauzekin. Hombre, egia da betere gaur egun erraztu dela karpeta betetzearena. Ze garai batean rekorteak egiten ibiltzen zen jendea, ez da? Rebistetatik. Bai, urtia pasa ditu gortan, hortzain degin bezala. Eta izugarri disfrutatzea, no? Kolaz bat egitea, gaina ez usteko emaitzak emateitu kolazak. Ematezu, eta gaur egun hori ordenagailuak egin batzutan propio despiezatu egiten dut irudi bat, eta ordena aldatu dutana pantailan, eta abstrakzio puntu batea heltzezea eta marabilatua gehatzezea, ez? Eta, bueno, pues, ez dakit, azkenean, sukaldaritza da, kulinari. Osea, totala, esan nahi dut. Zeiten dugu, osagaiak manejatu, eta behar danean birrindu, eta, bueno, iklegamiani baino gehiago dakak, osea, kebota. Antxonek egin duen bezala nik ere nahiko nuke Jakobarekin egin izan dugun elkarlana goraipatu edo azpimarratu,
bereziki zera nik ere parte hartu nuen Altzaporru komiki liburuan, besteik gabe, esan nahi nuen lujo bat izan zela, gutxitan gertatzen baita, norbaitek gonbidatzea horrelako elkarlan batera, eta baldintza bakarra izatea egintzatzu nahi duzuna. Eta gutxitan sortatzen den lujo hori disfrutatu genuen. Baina horretaz aparte, gero aurkezpenetan eta beste argian bertan beste movida pila batetan asko ekarri gaitu Jakobak baratzera, eta nik esan nuke bidean asko ikasi dugula. Lehenago, oso polita izan zen, horri guzti dituzten 3 bineta horiek izan ziren Altzaporru komiki liburuan Jakobak jarri zigun kartzelako gaia. Berak eman zigun testua eta guk testu horri egin behar genion marrazkia. Atera zitzaizkigun gauza zein baino zein aldrebesagoak. Lehenago ikusi duzuten Antxonen gaueko ligoteo estena hori, niri atera zait horrelako psikotropikoagoa, ezta? Koloreaz bi hitz, hemen txuribeltza eta kolorea, ezta? Lehenago esan dizudan bezala, txuribeltzeko hori eskuz bukatua dago, baina koloreak ordenagailuz sartuta. Konklusiora iritsi naiz, kolorea erabili behar dela narrazio modu bezala, narrazio tresna bezala, batez ere marrazkiko formak objektibatzeko, errazteko, irakurketa errazagoa izateko. Egin ondoren konturatu nintzen, eta asko gustatzen zait, nola, hau zen artikulu bat, larrun bat hitz egiten zuela mobilizazioaz eta inmobilizazioaz, ez? Nola sare sozialek askotan ematen duten horrelako mobilizazio, sensazio faltsu bat. Zuk ematen diozu gustatzen zait atxegit eta pentsatzen duzu asko aportatu diozula kausa bati, baina etxean gelditu zara desmobilizatuta. Eta bi errealitate horiek nahi nituen irudi bakarrean kontrajarri, eta leioaren trikimailoa erabili nuen, eta gero konturatu nintzen leioak daukan formaren gatikan eta kolorearen gatikan ematen duela pixko bat mobilaren pantalla bera, ezta? Ordan, mobilaren pantailan bera ikusten ari da jendea mobilizatuta, baina beraz dago mobilizatuta eta horko joku hori. Lehenago, aipatu duzu, zure argiaren kolaborazioetan hasieratako pertsonaia hori bizardun, alkandora kuadroduna erretrato robota zela, garaiko erretrato robot bat izan zitekela. Bai, gutxi gora bera, bai. Estereotipo batekin jokatzeatik, lana erresteatik. Igual, batzutan jartzezu azentua esaten dezunean, hortan, hitzetan, eta orduan bestia, horra saltzen da, bai. Baina hala ere, koldok esaten duen bezala, izan leike sindikalista bat, ez dakiztari, langile bat, ez dakitein hospitaliko gaixo bat. Besterik gabe, erretratu robota bada gauza bat marrazkiaren gaitasun bada, ezta? Beste ez da inerraza argazki batekin ezakit lanak egin beharko zenituen erretratu robot bilatzeko. Horregatikan, adibidez, larrun honen gai zen inmigrazioaren aurpegia Euskal Herrian. Eta larrun horren tesia edo ondorioa zen, hau zela Euskal Herrian daukagun inmigrazioaren aurpegi ohikoena, ezta? Orduan, besterik gabe batzutan marrazkia egina etortzen zaizu, eta egiten duzu, hori, erretratu robota, ezta? Kasu honetan gustora gelditu nintzen marren soiltasunarekin eta batez ere koloreekin egina marrazkia, eta aprobetxatu nuen beste sail bat egiteko, denboran zehar, gaiak aukera ematen didanean, emakume baten erretratuak egiten ari naiz, eta hau ere, agian marrazkiatetik bestera hilabeteko tartea daude, baina pixkanaka segurazki joango naiz egiten horrelako katalogotxo bat. Hor dituzue, erdikoa da Marina Garcés, filosofoa, eta eskuinekoa Gladys, ezta? Gladys del Estal. Dana dala esango nikek, argazki eta marrazki jaleno alderatuz, argazki robota egiten danean marrazkiz, argazkiena baino potenteagoa dala, adibidez, nik gaur egun ezin diat Sandokan Salgariren nobelakua imaginatu,
espada marrazki hortakua bezalaxe. Telebistako personajeak pitoik ez di balio, eta hoi multz ez dala. Eta batzutan ere, argazki robota egiten danian marrazkien bidez, immigrazioaren argazki robotoi, nire ustez, txertatuagoa gehatzen dala, beste, badaude argazki impactanteak, ez? Baina kareto bat, esan nahi dute argazki robota fisikoki aurpegiarena, marrazkiak indarroi badakala, behintzat. Igual, marrazkilarioi bakarri pasatzen zaigu, etzegit. Honekin bai iruditu zitzaidan hau ezintzela argazki bidez errepikatu. Eta da, gaia zen berriro ere migrariak Euskal Herrian, eta artikuluak konparatzen zuen, migrari mota bat, turismo mota batekin, ezta? Nola turistak onartzen ditugun eta oso pozik hartzen ditugun, eta aldiz migrari ez diegun tratu bera eskaintzen. Eta orduan, pixko bat, batzutan gustatzen zait grotesko jartzea, eta egin ditun buru haundi erraldoi horiek, eta berriro ere komikira bueltatuz, eta kolore eskema sinplagoekin, eta espresiboagoekin agian. Hau da, baita ere azkenengotariko larrun bat. Kasu honetan hau agian argazki bidez egin ziteken, baina hor dagoen, hau aldaera bat zen, azkenean hor noka jartzen duen tokiaren ordez jarri genuen ia izan, eta noka goian tituluan jarri genuen eta horrela, baina hemen eskubian ikusten duzuten aldaera hori gustatzen zait, ze hori bada oso komikien gauza bat, ez da, ahotsa grafikoki adieraztea, ez da hor. Idatzita txikiz, belarrira, badirudi iaia xuxurlatu egiten diola. Hemen ere, pixka bat ekonomizatu nuen lana, marra eta kolore gutxiagorekin. Bai oso potentea dek, eta oso kartela dek, niretzat. Orduan txistorra marka bat noka asmatu behartek. Orain sekretu bat onartuko dut. Kolorekin nahiko txarra izan ez beti, eta orduan egin izan dudana da gupida gabe kopiatu. Eta erakutsi nahi nizuen nola egin dudan marrazki bakoitzak baduen beste marrazkilari baten anaia biki bat, hau da lehenago ikusi duzuten marrazkia, eta nondik atera nituen koloreak. Beste adibide bat. Normalean originalak kolorea erabiltzen du askoz modu efektista politago batean, ni baino. Hoi umei esan behartzaile behin da berriz. Eskua zikintzeko alde batetik, gurasoen desesperazioako, eta bigarrena, kopiatu nahi haine, azterketetan ere bai, baina kalkatu sekulanaz. Ikusten duzu, nondik handatu zen. Eta orain, jarriko dizuegu gauzatxo bat, da argiaren egungarren urte hurrena dela eta eskatu ziaten marrazki bat egiteko, azaleko marrazki bat hori ospatzeko, eta aprobetxatu nuen aukera marrazkia erabat digitalean egin eta prozesua grabatzeko. Guretzako gauza nahiko arrunta den arren, prozesu hau, arrunta edo ohituta gauden arren, konturatzen gara pixka bat marrazketan eta jaioa ez den jenderentzako gauza nahiko magikoa dela ikustea nola sortzen den zerotikan marrazki bat, ezta? Balio bezabitere ikusteko ikusteko zein den prozesua, ezta? Hau, jakin dezazuen da nik marraztu nuena, baina 50 aldiz azkarrago jarrita dago marrazkia, beraz oso kamara azkarrean dago. Baina ikusten duzu, lehendabizi arkatz moduko zirriborro bat, gero garbira pasatzea, eta gero kolorearen lanketa, ez da? Kasu honetan, beltzetik argira egin nuen, argia bilatuz, ez da? Argira joanez. Gero badago koloreen zirriborroko azkar horren ondoren badago dena fintzearen prozesu luzeago bat. Hauxe de sukaldia.
sukaldeko lana. Txakun. Ez genuen utzi nahi aukera hau pasatzen izar gonbidatu bat aipatzeko. Izar gonbidatu importante bat. A ber. Superstar. Zuekin, Asisko Urmeneta. Asko ikasi dut, atrebentzia izugarrizko sujetoa da, gaiak ere beste distantzia batetik ikusi eta irakurri eta adierazten dituna, iparraldeko, Nafarroako ikuspegi horiek nire ustez beharrezkoa dienak, horrekin eta geho eskua eta marrazteko era eta gauza, interminable, beste pare bat ordu itzaiteko maun. Eskatu genion, lasai bialtzeko pare bat edo argazkita. Claro, marrazki, urtetan egin du, zeruko argia eta kapitxinoen omenez, Gora Pronovis saila askotan. Eta, adibide batzu besteik ez ditugu jarri. Bere omenez eta bere presentzia reivindikatuz. Esan daiteke Asisko dela zure belaunaldiaren eta nire belaunaldiaren arteko eslaboi galdua. Abismoa. Hor, paratzen du miopia politikoa gidari horbeian. Eta hauek diazarragoak, garai batien ateatakoak, Hamletiano bat eta bestia Concorde, Concord.